mesedez. Urarekin harreman estua du Sobronek. Kontzejua Arabako hego-mendebaldean eta Lantarongo udalerrian kokatzen da. Azken hau Añanako kuadrillaren baitan dago. Sobron behea udalerriko ipar-mendebaldetik 500 metroko altitudean dago, Ebro Burgoseko lurraldeekin gurutzatzen den arroila harrigarrian. Sobron gainaldea berriz Artzena Mendizerrako Tolesturen artean ezkutatuta dago, 689 metroko altitudean. Sobronen abentura parkea eta uraren museoa daude, eta bertara leku desberdinetako biztanleria gerturatzen da naturaz gozatzera eta Arabako bazter hau ezagutzera. Ingurua aprobetxatzen dugu, egiteko bai uretako ekintxak edo kanpoko ekintxak, hemen daukagu abentura parke bat. Badaude hainbat toki ezberdin, hainbat sala ezberdin, badago lehenengoan uraren zientzia, pizkat uraren ezaugarriak ikusten ditugu, gero hurrengoan pizkat klima aldaketa, aurrerago ja mitologia eta pizkat uraren botere magikoak edo, eta bueno, ja azkenengo partean ikusi dezakeguna da uraren zikloa eta ze garrantzia daukan urak bizidunekin. Sobrongo ura sendagarria eta terapeutikoa zela esaten zen antzina, eta historian zehar uraren eta biziaren arteko harreman estua ulertzeko gakoak aurki daitezke ur museoan. Bestalde, abentura parkean uretan egin daitezkeen jarduerak anitzak dira. Hemen zehatz ur museoan daukan propietateak. Bi manantial daude, bat Burgoseko aldean eta bestea hemen ur museoan, eta esaten dute tripako minak kentzen dituztera, baita gehitxurroneko harriak, eta ur sendagarria dela. Eta hori da hemen daukan garrantzia. Historian zehar, hemengo lurraldeak urarekin harreman estu bat izan du. Uretan egiten dugu kaiak eta estantza padel. Hemendik aurrera gainera eguraldi onarekin egiten da asko. Gauzak horrela, naturaren zainketak berebiziko garrantzia hartzen du. Balderejoko parke naturala zaintzeko deia egiten dute, izan ere pandemia garaian eta orain ere zakarra aurkitu izan da. Lan egiten dugu kontzientzia horrekin, ez da, ingurua aprobetxatzen dugu erakusteko, ez da, erakusteko eta haiek, zeo zer ikasteko. Hemen gainera lekua oso berezia da, putreak badaudelako, flora ere oso garrantzitsua da, gu esate baterako Biaferrata joaten garenean, beti joaten gara poltsiko batekin utxik eta gero beti zeo zer hartzen dugu, garbitzen dugu ikusten duguna. Bolada horretan, pandemiako boladan ikusten ziren maskaria asko, baina orain maskaria behar bada ez, baina beti ikusten duzu zeo zer. Bere aldetik, uraren museotik urak duen garrantzia azpimarratu nahi dute, urik gabe bizitza ezinezkoa izango litzatekelako. Ura oso garrantzitsua da, ze izaki bizidunok behar dugu bizitzeko. Kotan ere ez dugu behar bezala baloratzen. Gu oso erraza daukagu, joaten gara txorrota batera, ez dakizu kaldera edo bainura, eta txorrotari ematen diogu eta badaukagu ura edateko prest. Ura beti entzun dugu gauza oso eskaz bat dela, baina gu ez dugu nabaritzen, ze hain errez daukagunez, munduko uraren 80% baino gehiago ur gazia da, eta gero geratzen dena ur geza da. Baina gehiena ere izotz moduan dago, ezin dugu kontsumitu, gero beste asko lurpean dago, ezin dugu atera, ze ekonomikoki oso garestia izango litzateke. Eta gero ere beste parte bat kontaminatuta dago. Eta gu erabili dezakegun ura portzentai oso eskaz bat da. Eta uraz da sortzen ez da desagertzen, ez, berdina da, mundua sortu zenetik, ur kantitate berdina da ziklo batean dagoela, baina hori kontaminatu daiteke eta ja galtzen dugu ur hori.
set que no veus l'estaca on estem tots lligats. Si no podem desfer-se'n, mai no podrem caminar. Però si se't fa molt temps ja, les mans se'n van escorxant, i quan la força se me'n va, ella és més àmplia i més gran. Vens fer-se que està podrida, però és que si se't costa tant, que a cops la força m'oblida. Torna'm a dir el teu cant. S'estiren tots, ella cauran, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben tocada deu ser ja. Si tu... Ikusten genuen herriak behar zuela mugimendua, bai, euskaldun mugimendua, gure kultura mugitzea, ez? Eta uste genuen gure hizkuntza eta gure ohiturak berreskuratu edo kaleratu behar genituela. Eta horrelako ekimenak asko laguntzen digu, ez? Eta babes hori izatea oso eskertzekoa dela. Sartagudan pasaren urtean jarri zituzten eta gu aurten. Eta animatzen ditugu ere inguruko herriak pauso hau ematera eta beraiek ere beraien kaleak euskeraz eta gaztelaniaz jartzen. Artziniega Arabako ipar-mendebaldean kokatuta dago, Aiaraldean, eta muga egiten dugu Burgosekin eta Bizkaiarekin. Berez, 1800 biztalde gara inguru, eta gehien bat Artziniegan kokatuta, Artziniegako Alde Zaharrean, gauden Artziniegako Alde Zaharrean eta inguruetan kokatuta, baina baita ere, hainbat auzo ditu bere inguruan. Artziniegak aurten 750 urte betetzen ditu hiribildu bezala, baina bere historia aurretik dator. Aurkitu ziren arrastoak neolitikoak erretestu delako Kobazuloan, eta gero baita ere Arteko Gure Amako Santutegian aurkitu ziren erromatar garaiko arrastoak, eta ja Erdi Aroan izan zen non Alfontso Amargarrenak jakitunak eman zion Artziniegari garai hartako Artziniegari herri gutuna eta hiribildu bilakatu zen. Ospatzeko lehendik egin genuena izan zen jendea bildu eta kontseilu bat sortu ospakizun hau nola bideratu nahi genuen erabakitzeko. Eta azken finean Artziniega kultur eta kirol mugimendu asko daukan herria da, hiribildua da, eta ekintzak atera ziren, eta gehien bat herriak proposatuta herriarentzako. Hasi ginen urte hasieran Santxotena eskultoreak, hemen tailerra daukan eskultore naparrak egindako 4 eskultura herrian jarriz, herriaren puntu ezberdinetan jarriz, eta urte osoan mantenduko direnak, baita ere abesbatza, hemen Artziniegan abesbatza bat daukagu, eta zikloa antolatu zuen beste abesbatzekin batera Santutegian, adibidez Karpi txirrindularitza martxa, Antzineko txirrindularitza martxa antolatu zen, eta baita ere berreskuratu zen 2 urteko paroiaren ondoren. Ze gehiago, Artziniega abizena, Artziniega ez, Artziniega abizena daukan jendearen topaketa mundiala egingo dugu uztailaren 9an.
kanpora begirako ekintza hauetan, adibidez, Antzinako Azoka berreskuratuko duguna, komentatu dugun karpi martxa edo kontzertuak ikustera, edo egin den Artzikirolaren lehenengo kongresura. Dinamismo hori baita ere Artziniega ezagutzera emango du eta jendeak ekintzetaz disfrutatzeaz gain baita ere Artziniegaz disfrutatuko du eta ezagutuko du. Azaroaren 2an baita ere ekitaldi poposoago bat egiteko ideia dago, oroitzapenak baita ere gordetzeko zer pentsatuta dago baita ere, Artziniako historiaren erakusketa bat baita ere dago parrokian, neolitiko hortik gaur egunera arte eta baita ere zentratuta azken urteetan sortu diren pertsonaia errelevanteak gordetzen dituena, gauza ezberdinak. Artzinigan kultura oso bizirik dago, aurretik baita ere, horretako adibide bat da Artziniega Museo Etnografikoa, Euskal Herriko osoenetariko bat, herritik sortu zen, jendeak ikusi zuen gure arbasoen historia gordetzeko behar hori, eta haiengatik sortu zen inkietate hori museo hori sortzeko eta baita ere edukieraz betetzeko eta kultur ekintzekin baita ere osatzeko. Donostiako jasaldiak garai bateko udako jaien itzulera irudikatzen du. Edo bestera batera begiratuta, festivalitiz aguduaren azken ikurra ere izan daiteke. Pop rocka eta derivatuak eszenako errege bihurtu dira. BBK Live, Azkena Rock edo EHZ festivalak izan ditugu, baina ohiko jazz hitzorduak ere jokoan sartu dira orain. Lehenengo Getxoko 45. jaialdia, ondoren jaialdi berri baten berrikuntza Hondarribian, bluesaldia ordezkatu duena, Botxora emigratua. Eta aste honetan Gasteizko 47. jaialdia, izen bikainekin azken trakan, Arturo Sandoval edo Robert Glasper adibidez. Edonola ere, altza desala eskua jasa zer den dakienak. Eta bestela, bazenekiten Iggy Pop ez dela abeslariaren izena, taldearen abaizik. Tira, uda garaiak irakaspenak ere badakartza poltsiko guztutzeaz aparte. Izan ere, jasaldian, Donostian, Donostian, adi entzun, doako kontzertuak izango dira egunotan. Tira, diru publikoarekin sustatutakoak eta eguraldi bikaina lagunduta, noski. Lasai, laguntzeko asmotan gatoz eta, hemen argibide batzuk. 94 kontzertu eskaintzen ditu jasaldiak 14 gunetan. Horietatik, 54 doakoak izango dira eta 21 herriko taldeenak. Zurriola hondartzako areatza zabala eta kursalera ikineko terrazak aprobetzatzea izan zen bere garaian musika berrietara eta publiko gazteagoetara zabaltzeko jauzi handia. Sarrera libreko kontzertuekin gainera. 2 urtez eszenatoki nagusirik gabe egon ondoren, Simple Minds popero eskoziar veteranoak izango dira Zurriolako hondartza beteko dutenak lehenengo egunean. Hondartzako eszena nagusitik berriz Mulatu Astatke eta Carolina Durant izango dira besteak beste. Kursaleko terrazetan 2 agertoki egongo dira urten. Eta bertan, 21 talde bakarlari arituko dira. Aldapeko Basque Latin Jazz adibidez. Trinitate Plaza saio bikoitzek lehiaketaren gune jatorrenak, balio veterano handiak eta berriagoak iragartzen dituzte. Osteguneko inaugurazioak Japoniako emakumeen azentua izango du. Aldezaharreko txokoan berriz, Steve Coleman ohiko saxofoi jotzailea, Luis Cole multi-instrumentalista eta Amina Claudine Myers kantari pianista egongo dira. Kursaleko arratsaldeko errezetaldietan, programa heterodoxo bat dago Kalexiko mugako rockeroekin, Gregory Porterren baritono blues jazzarekin eta Iggy Pop rock amorratuarekin. Victoria Eugenia Antzokiko eguerdietan Jazz Eñe, estatuko jazz erakusketaren 8. edizioa eskainiko da. Eta bertan 8 talde hautatuko dira. Besteak beste, Chico Pérez edo Moisés Sánchez.
Iñaki Martiarena, Otxotorrena, ekarri nituen hainbat idea ona, eta ja honezkero ekarritako hainbat ohar eta zirriborro, pues hemen ja ari naiz ja honezkero osatzen. Nire kasuan, eta komikia dela, eta gure kasuan egiten dudala, irudia eta hitzaren arteko zubilana, ezta? Eta arront bitxia da, baina hortan datza behar bada gure doaia, no? Alegeia egiten dugula zubilan bat, hitza eta irudien artean. Eta tamalez oraindik ere, aurreritzi asko daude ezta komikiarekiko, baina nik beti esaten dut komikia dela paperezko zinema. Orduan, publikoa jakin dezan, hau dela, azken batean dela paperezko filma bat egitea, ezta? Hemen Araitzen gaude kokatuta Baiara batetan, Araiz Baiaran dagoela Beteluko udalerria, Larrango udalerria eta Araizko udalerriak. 3 udaletxe dauzkagu, eta Araizko udalerria dena hau dago Goierriko 5 herri eta beko 2 herriz osatuta. Larrango udalerria 16 herrik osatzen dute. Herri bakoitzak badauzke bere berezitasunak, bai? Eta hori da gure aberasgarrienetako bat. Araitz eta Betelu izan ziren, animatu zirenak, honetan parte hartzera, eta hiruen artean lanean hasi ginen. Eta horrek ere batu egiten gaitu, askotan ezagutzen dugunean beste herritako aberasgarritasunak, beste herritako ohiturak, ohartzen gara gure herritan ere holakoak baditugula, eta horrek batu egingo gaitu, herri desberdinak. Landa eremua izanik, azkeneko urtetan aldaketa bat izan da, eta jende gehienak joan da fabrikatara eta horrek eragin du despoblazio handia, eta herrietan baserri guztiak beteta egondako garai batetik gatoz, gaur egun baserri gehienak utzik daudenak, eta despoblazioa handia da, izugarria da. Gure erronka bada jendeak baloratzea, hemen daukaguna, gu bizi garen herri hauek, erosoak dira, eta animatzea jendea Larraunen bizitzera eta Larraunen bizia egitera. Nire kasuan ezinbestekoa iruditzen zait olako egitasmo bat, alde batetik gure lanari aitortza bat eskaintzeko. Jakin badakizu bakarrik aritzen garela eta beti ere erakunde baten sostengua edo talde baten sostenguak beti ere ematen digu alako indar bat, ezta? Gero bestetik ere oso garbi ikusten dut ere hau talde lana dela, kasu honetan ni izan naizela hautatua, nire egitasmoa, baina dudari gabe ikuspegi nazional hori daukat, ezta? Eta gure hizkuntzak ere behar du, ezinbestean behar du ardatz bat. Eta orduan nire erantzuna hori da, ezinbestekoa dira olako egitasmoak gure buruari indarra emateko, eta gure lana aitortzeko ere, ezta? Eta orduan, begi honez ikusten du jakina, eta ezinbestekoa da, Egia da, izurriteak ekarri dizkigula alako arazo gehiago edo traba gehiago eskini dizkigula, baina dudari gabe egiturazko arazo bat daukagu, orduan, tresnak behar ditugu, gure burua aurrera atatzeko. Nik historia kontatzen ditut. Erabiltzen dut hitza eta marrazkia. Hori da nire lana, informazioa hautatu eta erabakiak hartu eta galbaea. Eta hortan uste dut asmatu dugala, ez informazio gehiagin jarri, ez itotzea. Esan bezala, kultura, historia, bizipenak, paisaia, eta, agian laugarrena, agian igual hemen jarri ditut batera. Euskara izango litzateke agian hemen. Izan zitekeen demagun nekazaritza, ez? Ez nuen gehiagin desbidatu nahi. Gaia zen ura eta emakumea. Alde batetik azien nintzen idazten ere hartzaileari buruz, ez, pixkat, ura eta emakumeak eta beraien kantua. Baino gehiago, pentsatu nuen irakurlarengan. Pentsatu nuen erartean, komikiek ditu aurreritzi asko eta handia, beraz, irakurlea ez da izango komikizalea, beraz,
behar du izan komiki bat erraz irakurtzen dena, komikizalea ez dena ere bai. Eta inoiz baina gehiago saiatu naiz, gogoan ikudet irakurlea. Orduan ez nintzen ito kontu sakonetan eta korapiloetan bezita. Historia oso simplea da, nire ustez. Gero zuek esango duzuek, simplea esan nahi dut erraz irakurtzen da, erraz ulertzen da, atsegina da ere bai, hori bai nukan garbi behar zure izan bizitzaren aldekoa, ez nukala gogorik gauza tristeak eta mingarriak agertzeko hori bai. Dudarik gabe, umeekin lotzen da oraindik ere, ez da, komikia, horregitzi hori egon badago, oso arrotuta da. Infernua sudan, hotz zerrea, zentzu gabea, maika bidea, kasi bukatu ez dira merkeak lertzera bidarte. Badugu tartea, nire barnetik iesi nabil, ez duz zergatik inber, aingura jaso lurretik, egan egiteko pres, naizena azten, naizenean aztunetaz, nola esaten zuen horrek, ispiluko hori nor zer da, nor zer, nor zer, nor zer, nor zer. Sexista, beratxakitzak, zer du garrantzia, tradizio kerraren amaika adibide, ta oain hasi berria, mendetan zehar eskandalu pila, Euskal Herri berdian, denak isili kontakizuniak, elizan eskutikan, aintzina zalantzan ezinak atzean, ez dago stoporikan, ez duten nahi behitu, gustura gatibu jendea leizean, nork itxidu, zapalizeko ainatea, kultura eskorra patriketan lotxak ez dira bakarrik atera. Bizitzaren zentzu emanak mugatu du gure existentzia, bihotzetik atabilen garrak